Txikitatik irakurri, ditugu hainbat liburu, denek printzesa izaten, erakustea helburu. Etxean izan ditugu, milaka Barbie inguru, eta hauek denak ere, eredu hartu ditugu. Iparra galdu araziz, estereotipo bat buru, modelo izan nahi dugu, asteburuz asteburu, perfektua izatea, bihurtzen da gure gudu, eta benetan garena, ahaztu egiten dugu. Izpilura urreratuz, eta jarriz parez pare, ilea pixkat aldenduz, aurpegitik oso suabe, gure gorputza behatuz, akats bila doakabe, ohitura honek sortu oi, dizkigu hainbat nahi gabe, besteek ematen dute, itxuraz hain pare gabe, eta guk zenbat arazo, akats eta atxekabe, islada bat bihurtzen da, gure buruaren jabe, imitatzaile simple bat, dela gogoratu gabe. Armairua irekita, dugu makina bat traba, arropa aukeratzean, hartu ohi dugu patxada, dena tentuz aukeratuz, akats gabe albada, zeren pasatu ezkero, probokatzaileak gara, izpilura hurbilduta, behatuz gure islada, makillatuz jartzen dugu, komeni zaigun maskara, beti beste gustuko, izango duten erara, gure izateko era, eskutatuz behar bada. Izaten dugun arropa, ez da batere apala, gona motz oso estua, eta eskote zabala, kale ilunetan zehar, mugituz gure itzala, takoiek zapaltzen dute, espaloi hotzen azala, txistuak entzun beharrak, tabernan sartu ahala, sentiaraziz etxean, egon naia berehala, orduan gure burua, sentitu ohi dugu ala, balio gabeko trapu, zarrak bagina bezala. Arsortu nintzen mundura, duela milaka egun, denborarekin sumatu, 11 ezberdintasun, mutiltan eskak eskolan, beti bereizten zitzaigun, neskek jasaten zutena, guztia zen ez ezagun, emakumea ez dakit, zer den egotea ordun, ez dakit hilerokoaz, zenbat sufri dezakezun, zelan esango dizut ba, zelan sentitu behar duzun, zelan esango dizut ba, abortua egin ala ez, sekula ere bizitzan, haurdun egongo ez naizenez, nork bere larruan zerbait
nabaritu ezean nekez, jakin dezakegu zer den, hori sentitzea berez, soilik eman aldizut, behar duzunean babes, zure erabakia izan, dadin lagundu indarrez, askatzeko iratxarri eta borrokatu zaitez. Zelan esango dizut ba, erretzeari usteko, zelan esango dizut ba, dieta egiten hasteko, zelan esango dizut ba, zure hankak depilatzeko, zure besapean dauden, ileak ebakitzeko, esan aldizut umedun, ere bazaudela ederto, hain guapa zaren ez zure, buru asko maitatzeko, zure gorputza ezagutzen, duzunik baino hobeto. Zelan esango dizut ba, mutilak maite itzazu, agian eskak gustoko, izango dituzu aizu, nork bere bidea dauka, tasuk zurea daukazu, egiozu bada beraz, zure bihotzari kasu, gehiengoaren kontrako, korronteaz goaz usu, hala ere importantea da, joatea pausuz pausu, nahi duzuna egin baina, bederen izan zaitezu. Zelan esango dizut ba, nirekin egizu txortan, inork inor bortzatzerik, ez nuke nahi bizitza hontan, inork ez du beste inor, lotu behar bere sokan, ta berdin gerta dadila, Bangladesh eta Algortan, ezberdintasun asko da, orientazio motan, baina zurea ez dezala, inortxok jarriko lokan, zeuk aukeratu behar duzu, inork aukeratzekotan. Baina bai esango dizut, segi jotazu lanean, neuk ere sinesten bai dut, zure berdintasunean, ala bere esango dizut, naukazula aldamenean, eta izango nauzula, ala behar nauzunean, zure bidean aurrera, egiten duzun heinean, gure bideek bat egin, behar dute azkenean, neube libre izango bainaiz, aske zaren egunean.